Zer esaten digute irudiek? Zer funtzio betetzen dute? Mezu bat bidali digu egileak irudiaren bitartez? Edo gu gara mezu hori sortzen dugunak? Carmelo, Txemari eta patroi Lujan dio. Hau, Zikuñagako ama birjina da. Gipuzkoako 7 ama birjin beltz ospetsuetako bat da. 1969an, ni jaio nintzen urtean, Zikuñagako amaren irudia desagertu egin zen. Irudi baten ausentzia, bere presentzia bezain indartsua izan daiteke. Erik, enazazu eraman. Nire lekua hemen dago. Entonces, ¿tú dices que la Virgen está en Hernani o en algún sitio? No, yo solo no. Yo creo que medio pueblo.